Bueno, kaixo, danok ezagutzen dira zueia, eta gaur liburu eguna nola denez, aurten ere etorri naiz, baina aurten ez nator liburu bat irakurtzera. Zuek adin badakazue zuen liburuak diazela ja lodiak, orduan ez aspertzeko, ez egoteko hemen ordu bat, hola hitz egiten, bixar jungo naiz 5 urteko ongelara liburu hau irakurtzera. Tituloa da, Zure laguna naiz. Orduan, nik hartu dut gai hau, porque liburuaren testua oso interesgarria iruditu zait, autismoarena da, eta orduan esplikatuko dezuet liburuaren bitartez, ze esan nahi du. Ni hemen atzogon nintzen internetetik bilatzen gauzak, hobeto esplikatzeko, eta nik irakurriko duena, edo esango izuena, nik internetetik bilatzutakoa da. Orduan, gure protagonista, gure testuaren protagonista, liburuarena da hau, eta da Peru. 3 urteko ume bat da. Eta Peruk esaten duen bezala, danok gara desberdinak, danok. Batzuri gustatzen zaizkizue futbola, beste batzuei ez, batzuk gara altuak, beste batzuk bajuak, batzuk lodiak, beste batzuk meheak. Orduan danak gara desberdinak, hemen ikusten den bezala ere, danak desberdinak. Batzuk dakaguz hemen bezala aurkidun zila duna, edo, dana diferentzia. Orduan, Peruk hemen erakusten digu Ane. Ane da bere lagun bat, eta Ane betaurrekoa ditzu, betaurreko gabe ez du ikusten. Eta beste adibide bat, hemen dakagu, hau da Xabi. Xabi oso txikia da, eta orduan arbelara ailegatzeko aulki bat bihar du. Aulki bat jartzen da gaina, eta orduan ailegatzen da. Eta ontsa dakagu gure protagonistaren kasua. Hau da Peru, eta bere desberdintasuna da bera autista dela, eta bera daka zailtasuna gauzak ulertzeko eta hitz egiteko. Orduan, zure badakizu zer da autismoa? Gaitasun bat, eta zara bizka bat diferentia. Autismoa, interneten jartzen duen bezala, autismoa garapen trastornoa da, buruko zeo zer da. Orduan, autismoa dakana, da jaiotzen danetikan hiltzen daraino hori daka, porque ez da gaixotasun bat. Ez daka, botika ez du zertarako bian, botika ez daka orduan. Hauek, pertsona hauek, hitz egiteko eta harremanak, beste harremanak eukitzeko eta emozioak identifikatzeko ere zailtasuna dakate. Bere burmuina, beste mundu bat da, eta beraiek ulertzeko eta ikasteko gauza berezia behar dituzte. Guk beraie moldatu laike gera, beraien beharretara, baina beraiek gure beharretara ez. Orduan, pertsona hauek hutsuneak dituzte. Eta oinarrezko prozesu batzuk eraman dituzte. Adimen aldetikan, arrazo zailtasunak dituzte. Sarritan ulertzeko eta hitz egiteko zailtasunak dituzte. Eta horreken, ikusten bali maitu zuek dakazue horre, piktograma. Horrek erabiltzen dira askotan. Eta Peru, bera, txikia dienetikan eskolan, erakusten digu, erakutziko dizuet, bera, ere agenda bat eukitzen du, eta agenda horretan jartzen ditu egiten dituen gauza guztiak. Berarentzat oso ona dalako eta familiarentzako ere. Bera, saltzen danean eskolara egunero eramaten du liburu bat, agenda bat berarekin, eta egiten duten gauza guztiak jartzen dituzte. Irudien bitartez eta idatzita. Gurasoak ere jakiteko, porque berak ez daki amari esatia, ze egin dota orduan, erakusteko hau da. Hemen ikusten da, saltzen danean, amantala jartzen du, gero zertzen dira korruan, jolasteko ordua da, gero komunera juteko ordua, gaieta jateko ordua, patiora juteko ordua, liburua irakurtzen dute, eta gero etxera juten dira. Orduan, berak esplikatzen du hemen bere agendan, paseeta egiten duena. Orduan, gero dakate egoera egokitzeko zailtasunak. Errutinak, berak beti dakate errutina batzu. Bera jakitzen baldin badira, bera bakite jakitzen dira, komunera juten dira gozaltzera, gero agina garbitzera, gero jastera. Eta dana beti egiten dute modu berdinean. Gauza bat alderantziz jartzen baldin bedozu, arrarua da beraentzako. Bere burua ez du toleratzen eta beraentzako da nahaste bat. Orduan, zeo zer dagoanian errutikatik kanpo, beraiek zailtasunak eukitzen dituzte, jakiteko zergatik egiten dan hori. Batzutan, ikusi dezakegu kolaliak esaten dira behin eta berriz egiten dutenian gauza bat. Eta batzutan ume hauek ikusten ditugu holan mugitzen, holan jartzen direla holan eta mugitzen.
hori ez da beraien guri mina egin behar ditugutelako, beraien lasaitzeko da. Orduan, Peru erakusten digu ere, bera, jartzen danian urduri, bera ez duenian ulertzen zehozer eta gaizki dagoanian, juten dala, baina esaten digu ez eukitzeko beldurra. Azkenian, bakarrik egiten duela bera ondo sentitzeko, lasaitasuna behar duelako. Eta adibide batzuk, hemen ditugu. Behitxu, beraiek, euria egiten da ganean, guk esaten bali diogu, gaur ez da o errekreua, euria egiten duelako. Berak autistak esaten dute zergatikan, ordutegia da ordutegia, errekro ordua da errekroua, zergatikan euria egiten bali ez dago, ez dute ulertzen. Beste gauza bat, bagian irakaslea gaixo dago, eta ez da ator. Orduan bera ez dute ulertzen, zergatikan beste bat etortzen den, ez dute ezaguna, ez da ezaguna, ez dute jakiten, edo eskolako jaixan. Zergatikan da egun hori berezia, zergatikan aldatzen dira eta ez da etortzen eta egunerokoa egiten dute, beraientzako da oso zaila. Orduan erakutsi behar da aldaketa horiek, laguntza behar dute aldaketa horiek toleratzeko edo bere egunean jarraitzeko. Gero ere, emozioak identifikatzeko zailtasuna dakate. Orduan beraiek ez dute ulertzen ironiak. Hitz bat, bikoitzeko hitzak, zentzu bikoitzeko ez dute ulertzen. Eta ez dakite zuze sentitzen dozu. Beraiek no tienen filtro. Esaten dute, bere buruan dauana, dana esaten dute. Pentsatzen dutena esaten dute. Eta gauza bat ez bali bazaio gustatzen esango dizue. Bera badaki zer gustatzen zaion eta zer ez, eta bera ez dakate filtrua. Ez dakite guri mina egiten baldin badiguti ala ez. Bakatu zela, ironia adibide bat pini dezakezu, ez? Ez dakit zelan esan, zei esan. Igual esaten baduzu, joan zaitez pikutara. Hori, bera pikutara, jungo naiz pikutara zertako, zertarako jungo naiz, eta da hitz bat, guk lertzen dugu, baina beraiek ez dakite, dana da al pie de la letra, dana hartzen dute esaten dozuna, dana al pie de la letra. Eta gero, hemen dakagu, adibidez, beraiek ere, agian ematen diozuela lastan bat, eta beraientzako agian mingarria da. Porque beraiek uste dute zer egin behar diozula, edo eguzkiak ere mina egiten dio, edo usainak. Zu baldin bazauz bere onduan eta usain txarra baldin bakazu, beraiek ezin dute zer egin, esaten dute, usain txarra dakazu. Azkenian, ez dakate filtro horikan. Eta soinua ere, soinu asko dagoanian mina egiten diote belarrixan eta jartzen dira. Eta bueno, ze egin dezakegu beraiek laguntzeko. Guk, lehen esan dugun bezala, guk lagundu leike diogu beraiei, baina beraiek guri ez. Orduan, gu momentu txarra dakagunean ere, beraiek ere momentu txarra dituzte. Orduan, zelan, marrazkiekin, argazkiak, eskema, plano, gauza guzti horiekin, piktogramekin ere oso laguntza hona dakate. Komunera juteko orduan. Baldin badakazu gizonak eta emakumia, badakizu laguntza bat da. Gero, azalpenetan, laguntzia poliki hitz egiten, eta azalpenak izatea ehatzak eta erakusteko. Gero, gauzak manipulatzeko, ekartzen bali mauzu zer ikusteko, errazagoa izango da. Eta ongi egiten dutenian, ere esan behar zaie, porque beraientzako ere, bere buruiantzako oso ona da, beraiek jakiteko normalak diazela, azkenian beraiek unbe normal bat da, baina dakate gauza hori desberdintasun hori, baina bestela normalak dira. Eta zailak egiten zaizkien gauzak, laguntzia, zaien horretan laguntzia. Gero, ere, bakarrik egoteko joera dakate. Normalian, beste jendiakin, nola, zaila izaten zaila harremanak ukitzia, juten dira eta isolatzen dira, bera bakarrikan. Eta dakate gauza gustukoa dokatenean beti hori egiten dute, dana da, gustatzen zait, beti errepikatzen dute asko, orduan agian guretzako da joek pesau, ez? Beti dago berdina esaten edo berdina, baina hori beren joera, bera olakua da eta jarretu behar dugu. Jokuekin ere, txikiak diesenian, ez dute jolasten inoiz joku imaginaziozko jokuetan, porque ez dakate, hainbeste imaginazioa bat. Eta jolasteko Peru hemen esaten digu ondo, bera jolasten dabala kotxiak, beti kotxiekin eta bata bestiaren atzian jartzen, beti joku berdinean. Bera jungo da jolastera eta beti jarriko ditu kotxe bat bata bestiaren atzetikan, beti. Eta agian jartzen ditu agian kolore berdina eta dana berdina, hemen jartzen duen bezala, horia, gorri eta beti holan egingo du, porque beren jokaera da, lehen esan dugu bezala, rutina, orduan beti holan jolasten du. Gero, autismoa duten pertsonak beti eduki behar dute laguntza, profesionala, psikologoak, psikopedagoak, logopedak, beti laguntza. Eta estimulazioa, beraien estimulazioa, hobeto eramateko eta nagusiak egiten diazenan, bizitza hobeto eramateko.
Eta familiantzako ere, importantiena da laguntza, porque azkenian guretzat, normala ez den gauza bat, ja, pentsatzen dugu ja buruakin mundu bat lortzen dugu. Azkenian normala ez dana, hortikan ateratzen dana zaila da guretzako. Orduan, Gipuzkoan da, asoziazio bat, elkarte bat, dala Gautena. Eta Bizkaian Apnabi. Eta horiek laguntzen dute familiakoeri. Osa, gauzak izaten, hemendik kanpun, edo unia hau egiten baldin badu, laguntzeko pixkat. Eta, bueno, amaitzeko, azpimarratu behar da, autismoa mundu oso haundixa dala, eta ez daude bi autismo kasu berdin. Osea, danak dira desberdinak. Bakoitza batek eukiko du gauza bat gehiago, beste batek beste gauza, eta gero autismoaren barruan da gradu morduak, eta gauza diferente morduak. Orduan, bueno, oin eta gauza gehiago egiten ari dira, eta da eskolatikan ere egiten dira frogak eta gauza jakiteko, porque lehen, agian, konturatzen ziren autista zinela, 40 urtekin. Eta oin pentsatzen jakiten zen, horregatik egiten dut gauza hau, edo horregatik handakat ni ez dakit egiteko joera hau, edo zergatik handakat, ez dakit. Nik beti gauzak egiten dituenan, irunak egiten ditut. Zergatik ez dakit, baina dakat gauza hori. Eta zergatik, mania bat izango da, baina bakoitza dakagu mania asko eta danak dakagu gauzak, baina gauza ume batzuk dakate ja autismoa. Eta bueno, hori da dana. Ez dakit ziruditu zaizuen. Venga, galdera, egingo dizkiogu zein, bale? Ia, zeinek dauka zalantzaren bat edo zerbait komentatzeko? Neko? Daude autista batzuk que siempre se están chupando el dedo. Claro, hori mania bat da. Osa, azkenian dana dakate mania bat. Nik ere ez dakit asko autismoari buruz, ni interneten bilatutakoa dako, porque azkenian guk ez dakigu. Hori jun behar ginen psikologoa baten gana, edo hori esplikatuko psikologia, baina normala da. Nik ezagutzen dut ume bat, zuren edadekua, txikiz esanian, jere irekin ez zuen jolasten. Juten ginen parkera, eta edade berdinekuak ziren, baina berak ezaban jolasten. Bera egoten zan, mobilakin, 2 urtekin edo 3 urtekin, eta jakiten zituen gauzak nik ez dakidanak. Osa, Torre Eiffel nun dago, banderak eta gauza batzuk zituen nik ez nek izenak. Eta 3 urtekin zekien ja abecedario guztia. Eta irakurtzen juten zan, eta nik esaten nion beran Mario, ume hau asko daka. Osa, zeo zer daka, porque asko daki. Eta azkenian Asperger daka. Bera, nagusisekin nahi du egotia, umiekin txarrago sentitzen da. Osa, egoten da, baina berarentzako hobeto da nagusisekin egiteko, porque, ez dakit, umien gauzak ez zaizkio gustatzen edo, bera ez zaio betetzen. Azkenian. Juda? Eta ere bai, besteak egiten da hori egoa, da mania bat, acostumbras mucho a hacerlo. Mugimenduak, ez da? Errepika korrak. Bai. Batzutan ere, ume batzuk hauek, egien esaten ziaten, niri honen ama esaten zian. Dana euki behar zan batuta. Juten zanean jera beretzera eta botatzen zituenian jolasak, bera atzetikan jasotzen. Porque bera ezin zuen ikusi dana hor lurretikan botata. Edo juten zanean eskolara, beti jun behar zan toki honetatikan. Ja, eramaten balin bazenion beste toki batikan, hortikan ezin da jun. Bera jun behar da hortikan, eta beti, edo marra bat zapaltzen balin bazuen, marra hori zapaldu behar zuen beti. Zergatik? Burua. Azkenian burua ez da mundu bat. Neko gile? Daude ume autista batzuk egiten dute nervesoak daude egiten badute horrela. Hori esan dudan bezala, holan edo holan jarri, ikusten da baldin baduzu holan jartzen baldin bada da hori berarentzako lasaitasuna da, guretzako ararua da. Eta ikusten dugu eta esaten dugu edo hitz egin, edo yuka egin, edo guretzako ararua da, baina berarentzako lasaitasuna da. Hori ditzen zaio ere, estereotipia. Estereotipia, mugimendu errepikakorrak eta... Zuk ere, urduri zao zenian zehozer, baldin badakizu lasaitu egiten zaituela egiten dozu, ez? Ba hori, hauek berdin. Bereentzako hori da lasaitasuna, hori. Jo, zaintez garria.